kantuak. Proiektuak. Herriko agenda. Eguraldia. Kultura. Asmakizunak. Eta askoz gehiago. Bergalapiko irratia. Kaixo lagunok! Arratsaldeon! Mikel eta Nora gara! Ongi etorri gaurko Berbalapiko irratzaiora. Hemen mikrofonetan Euskara Batzordeko kideak gaude. Gaur, maiatzaren 8an, LH bat beko ikasleak izango ditugu gurekin batera. Hemen, zuzenean. Gaurko irratzaio entretenigarria daukagu. Beraz, belarriak zabaldu eta adi egon. Beno, hemen ditugu irratzaioko lehen partaideak. Hauek proiektuari buruzko informazioa emango digute. Arratsaldeon, gu Laia, Alba, Jasir, Naomi eta Ago gera. Eta esan duzuen bezala proiektuaren buruzko informazioa aurkeztera etorri gara. Zer egiten ari garen azaltzera. Gure proiektua oso interesgarria dela esango dizuet. Kuriositate handiarekin egunero ari gara lanean. Izenburua, zapaburuak eta zaintzata egunero ari gara lanean. Behaketa egiten dugu. Nik esango dizuet gure eguneroko lana zer den. Egunero gure zapaburuak hasi diren eta hankak atera zaizkien ikusten dugu. Ondoren apuntatzeko. Momentu. Askotan zapaburuak geldirik egoten dira bere ontzian hurbildu bezain azkar igerian dabiltza alde batetik bestera. Hasieran buztana eta gorputza bakarrik ikusten zaie, baina orain begi beltzak eta ahoa ere ikusteko aukera dugu. Gainera gehiago hasten direnean mikroskopio arrekin ere aztertuko ditugu. Zein gain polita, ea gauza asko ikusi eta ikasten dituzuen. Hurrengo parteideak entzungo ditugu jarraian. Nortzuk zarete? Kaixo egunon, gu Kaiet eta Leila gara. Badakizue zer egitengo dugu orain? Esan mesedez, entzuteko gogoz gaude. Txisteak kontatuko dizkizuegu. Nahi duzuenan. Andereñoak Mikeli idazu nola banatu
zenituen 3 patata 10 lagunen artean. Oso erraza pure egiten. Txomin euskaraz ikasten da. Txomin euskaraz ikasten ari da. Ea Txomin nola esaten da puerta euskaraz? Atea oso ongi eta puerto ateu. Asko gustatu zaizkigue zuek ekarri dituzuen txisteak. Eskerrik asko. Prest ditugu lehenengo mailako hurrengo ikasleak. Aurkeztuko duzue zuen burua? Gu Kevin, Ander, Lucia, Naroa, Katerina, Zat, eta ni Alain gara. Eta gu aste honetako urtebetetxea kontatzera gatoz. Zein zoriondu behar dugun entzuteko prest gaude. Mailaka azalduko izuegu zeinek egiten dituen urteak aste honetan. 2 urteko gelan Anaz eta Gondi daude. 5 urte beteko dituztenak Alba eta Zoabi dira. 2. mailan Nora eta Josef. 3. mailakoen artean June eta Jainiren urtebetetxea izango da. 4. maila Basma eta Fatima daude. Eta eskolako nagusienetan 6. mailako Mohamed. Zorionak guztioi! Bukatu baino lehen, azken atala ekarriko digute hurrengo esatariek. Nortzuk zarete? Gu Berania, Aroa, Sabrina eta Naroa gara. Eta zer ekarri diguzue? Ez asmatu tartzea aurkeztu dugu. Aurrera, nahi duzuenean. Asteko aurreko iratzaioaren asmakizunere irabazleak esango ditugu. Itaia LH1B ak irabazi du lehenengo, 2. eta 3. mailetako asmakizuna. Erantzuna balea zen. Eta 4., 5. eta 6. mailakoen asmakizunean LH5deko sare orbea irabazi du.
Orain, bi asmakizun entzungo dituzue. Asmakizun bat, lehengo, bigarren eta hirugarren mailakoentzat eta beste bat, laugarren, bosgarren eta seigarren mailakoentzat, denok belarriak zabalik. Lehengo, bigarrena eta hirugarren mailakoentzat. Balio du kontatzeko, balio du ikutzeko, zer egiteko, nola ez idazteko. Zer da? Balio du kontatzeko, balio du ikutzeko, zer egiteko, nola ez idazteko. Zer da? Laugarren, bosgarren eta seigarren mailakoentzat. Hankak ditu, baina ez da hilbitzen, ez da ni ere gainean baina ezertzen. Zer da? Laugarren, bosgarren eta seigarren mailakoentzat. Hankak ditu, baina ez da hilbitzen, ez da ni ere gainean baina ezertzen. Zer da? Primeran denok, erantzunak pentsatzera. Gero bezala, erantzunak zuzendaritzaren sarreran dagoen kutxan sartuko ditugu. Eskerrik asko. Urrengo partaideak gogotsu datoz. Nortzuk zarete? Kaixo, gu Imran, Idaia eta Mohamed gara. Eta zer kontatu behar diguzue? Gustoko dugun olerki bat irakurtzera gatoz. Hemen hor itza han, ogia pan, ipaki itza jan. Hau hori eta ura edaririk honen aiturriko ura. Ze olerki politak, oso ondo. Bueno, lagunak, agur esateko ordua iritsi da. Olerki politonekin lehenengo maila beko ikasleen irratsaioari amaiera ematen diogu. Oso gustura aritu gara. Eskerrik asko gu ezuteragatik. Datorren astean, maiatzak 15, bigarren maila akoen irratsaioa izango dela gogorarazten dizuegu. Denok haiek entzuteko gogoz gaude. Zera aurrera eta gora begiratuz, inoraz dago lengotoki berean. Sizioak hartuz goaz denok, kamuflajearen garaietara, egokitutako haragi jale hutsak gara. Moralista desnaturalizatua, baina pozik hartzen ditut egun berriaren lehen eguzki printza. Azken finean bizina izenaren seinale dira. Negarraren antagonismoa naiz, kompleju denen areriota.
Etorkizuneko giza seme perfektua. Orain gauero ibiltzen naiz, bide ilun eta desolatu eta inongo bildurriz birik gabe, lanarekiko atxekimentu falta, ikaragarri handitzen ari zait baina, baterez nau arduratzen horrek, zeren pozik hartzen ditut egun berriaren lehen eguzki pritzak. Azken finean bizi naizenaren seinale dira. Negarraren antagonismoa naiz, kompleju denenaren iota, etorkizuneko giza seme perfektua. Adenek galdetzen dira